Kaixo, bideo honekin heltzen gara ja azken gai taktikoaren ariketetara. Ariketa nahiko interesgarria datoz, batzuk benetan aurreratua dira, baina gitxienez saiatuko gara naiz eta guztiz ez ulertu ondo ariketa batzuk, ideia batzuk gure ganatzen. Goazen lehengo ariketarekin. Hau ariketa bada benetan peoi eta erregei buruzko amaierei buruz. Eta hemen gauza da, aukiko dutela zuriek peoi bi lortzeko aukera, peoi libreak deitzen dira, beren aurrean oztoporik ez duten peoiak. Orduan zuriek lortuko dute peoi hau eta bi peoi hauetariko bat librea izatea, oztoporik ez izatea bere aurrean, eta hori gertatzen denean, normalean peoi bi libre horiek dituen jokalariak irabazten du partida. Orduan, hemen lehengo zuri komeni zaiena da, erreginak aldatzea, eta horretarako peoi bat sakrifikatzen dugu, eta honekin lortu dugu erreginak aldatzea. Oin, jokaldi oso garrantzitsua bat da, bela hau jokatzea. Zergatik, gu beste jokaldi bat egiten badugu, abos jokaldi honek guri atzeratu egingo digu peoi libre bat sortzea erreginaren hegaldean, zeren eta egin beharko ditugu bat eta bi pauso. Bela hau eginez, peoi hau finkatzen dugu, eta orduan, hemen jokaldi printzipala da, beltza joatea, peoi hau jatera, baina saiatu aldira bebai, beraiek peoi libre bat sortzen ez ba, zeik hemen ikusi dezakegu, dituztela bi peoi baten aurka. Zein da desberdintasuna? Hemen desberdintasuna da, errege zuriak peoi bat bakarrik geratu behar duela, bestalde, beltzak bi peoi gelditu behar ditu. Orduan, peoi hau jatera badator, beste peoienek bidea libre izango du. Jarraitu dezagun. Oin zurien txanda da, gu jarraitu aldugu peoi aurreratzen, orain beltzek peoi aurreratzen badute, oin momentua da, errega aurreratzeko, zekuk errega ez badugu aurreratzen, ezingo dugu peoia geratu, bale? Zergatik, oin ez dugulako aukera, lauki horretara mugitzeko, beraz. Momentu honetan da, errege zuriak lauki hau kontrolatzeko momentua. Horrekin peoi hau geratu dugu, eta esan dugun bezala, beltzek ezingo lituzkete bi peoia geratu, ez ba? Horrentza badoa B peoia aurreratzen dugu, eta honantza badoa, guk mehatzatzen dugu atzeko peoia koronatzea eta ez dio erregari
denboran heltzen uzten. Orduan, peoia jokaldi honekin, peoia finkatzen dugu, eta gauza zer da, beltzak naiz eta H6ko peia jango duten, hemen kontuan izan, beltzek peiez batzute jaten, oraindik eta urrago dagoela peoia. Orduan, hemen agertzen da, aurrerago ikusi dugun laukiaren legea. Beltza, lauki horretaren barruan egon beharko litzateke, peoia geratu ahal izateko, ez ba? Eta ikusten da, ez dagoela, beraz, ez da peoia gelditzera iritsiko. Beraz, hemen gakoa berriz esplikatuko du, gakoa zein zan, zuri lortuko dutela, bi hegaletan peoi libre bat, eta final hori irabazteko, lehenengo egin behar dugun gauza dela, erreginak aldatzea. Jokaldi hau garrantzitsua da, gure peoi librea arinago sortzeko, orain ja, bi jokalditan peoi librea aukiko dugu. Ikusi dugu zelan ere, beltzek ez duten denbora, beren peoia, badute denbora peoi librea sortzeko, baina erregea gertu dagoenez, ez die balio peoi libre horrek. Orduan, esan dugun bezala, hemen bi bandoek, bai zurek eta bai beltzek peoi libre bat dute, baina beltzen kasuan errega ez dago laukiaren barruan, zurien kasuan laukiaren barruan dago, ez ba? Dana dela, ikusi dugu bebai, nola laukiaren barruan egoteak ez dela beti zuzena, beste peoi batzu badaude lauki horren barruan, zek hemen ikusi dugu nola peoia aurreratzea ez den jokaldi ona, zek hemen naiz eta errege zuria laukiaren barruan egon, zer zan gertatzen zana, beltzek ebi jokatzen dutenean, errega ezin dela lauki honetara joan peoia geratzeko. Orduan, momentu honetan, beltzek derrigorrez, bere erregea aurreratu behar zuten, eta orain bai. Orain ja, peoia geratuta gero, ikusten genuen, errege beltzak ezingo dituela libre dauden peoi biak geratu, bale? Sortuko dut atal bat amaierei buruz, beraz aurrerako ikusi ahal izango ditugu, joango gara ikusten amaierei buruzko kontzeptu batzuk. Bale, hemen alfil boteretsu hau dugu. Hori da, alfil boteretsu hau dugu. Orduan, zein da jokaldia, erregin erabazten dugu jokaldi honekin zelan. Zer gertatzen da jaten badute? Dezeltatze sakea, ez ba? Eta ez dezeltatze sakea bakarrik, eta ez dugu erregina irabaziko, baizik eta izango dela sak ematea. Aukera bi dituzte hemen, dala beltzek pieza bat jartea hor,
alfila edo erregina izan aldira, baina bardin da zein jarri, bi kasuetan xake matera iritsiko gara. Nola? Jaten dugu, eta orain erregina bihurtuz, xake ematen diogu erregari eta ez du ihes biderik. Alfila jarten badute, bardin zaigu. Hori jokaldia, honena, ez litzateke erregina bihurtzea, bale? Egia da, bi jokalditan xake emate dela, baina hemen gauza berdina egin dezakegu, aurreko xake emate berdina eman dezakegu. Jaten dugu, derrigortuta daude erreginarekin jaten, xake. Bueno, parkatu ikusten dut, bi eratan jokaldi berdinetan ematen dela xake ematea. Beraz hemen, hori esan dudana, errepikatzen dut. Erreginarekin tapatzen badira, erregina jaten dut, alfila jan behar dute, eta erregina koronatuz, xake ematea da. Bestalde, alfila jartzen badute, xake emateko aukera bi daude. Alfilaz jatea, alfila derrigorrez jan behar da, eta orain F8an erregina bihurtuz, xake emate izango litzateke. Eta alfilarekin kubritzen direnean, egin dezakegu baita ere, torkatu, erregina jan, erregina bihurtuz, eta naiz eta erregea ihes egiten saiatzen den, peoi hau dela eta xake emate da. Bale. Peoi hau hor koronatuko dugu. Zer gertatzen da, zeulan egin dezakegu, hor jaten badut, mehatxua zer da, bilaukioetako batean koronatzea da, baina egia da alfilarekin janatutela peoia. Beraz, alfil hori boteretsua denez, alegin juko naz, alfila eliminatzen. Bale, zer gertatzen da, erregina jaten badugu, peoiak dorra jaten du, eta naiz eta erreginarekin peoia geratzen saiatzen garen, koronatuko dugu, zaldia janez, eta pare bat pieza gehiagorekin geratuko gara. Eta erreginez badugu jaten, mehatxu berdina da, dorra jaten dugu, hurrengo jokaldian zaldia janez edo aurrera mugituz koronatuko dugu, orduan adibidez, jokaldi hau egingo bagenu, orain ezin dut koronatu zaldia, holan egiten badut, orain erregina mugitu dezake, ze jaki izan da. Egin halko nuke bai, erregea hurbiltzen bada, pieza bat jan, eta orain, zaldia jan beharrean, erregina bihurtuta, bi pieza gehiago ditut. Orduan, hemen aukera pilo bat daude, gauza da, dorra jan da eta bi lauki hauek da koronatzeko, azkenean geratzen garela bi pieza gehiagorekin. Bale, hau oso ikusgarria da eta suposatzen dut, ariketa hau zenbait bider ikusi beharko dugula ondo ulertzeko. Bueno. Hemen, beltzak, peoia koronatzea
saiatuko dira, eta egia da, errege hau atzean dagoenez, ezin duela peoia geratu, ez ba? Adibidez, hartzen bagara peoia mugitzen eta erregea atzera botatzen, ez gara heltzen, orduan. Honantza datorrenean, zer egin beharko dugu? Alfilarekin ez utzi atze bira joaten, baina orduan zer egin aldute zuri, beltzek parkatu, peoia mehatxatu, egia da orain, alfila dagoela defendatua, zuri entzan da, niko inpeoia aurreratzen dut. Eta, zuriek ez nahi dute beltzek peoia koronatzea, bajan egin beharko dute, eta peoia jaten dute momentuan, ja peoionek ez du defentsarik, beraz, posizionetara helduko gara, eta gogoratu, alfil batekin bakarrik ezin dugula txak eman. Baina hemen ikusiko dugu batzutan zein harrigarria den sakea. Eta kontuan izan behar dugu bebai sakean, tableroa laukiekin banatzen denez, guk era desberdina ditugula aurrerantza joateko. Hemen adibidez, nik F zazpira edo G zazpira mugitu, bi jokalditan G zeira helduko na. Zer esan nahi dut lehen adibidez. Horra mugitu naiz, H bost egiten dut, eta bi jokalditan G zein nago. F zazpitik ere, bi jokalditan G zeira iritsi naiteke. Eta hau, azrieketaren hasieran esan duan moduan, naiz eta kontzeptu nahiko aurreratua izan, posizio askotan erabaki horra da. Hemen den bezala, orduan. Zuriak F zazpiradoaz. Eta esan dugun bezala, beltzen plana zein da, peoia aurreratzea, alfil hau, peoionen defentsatik aldentzeko. Erregea ez iradoa. Kontuan izan behar dugu, hemen bi jokalditan, momentu honetan ez, peoia hau dagoelako, baina bi gomintetan G laun egon daitekela, bale? Peoia badoia aurrera. Eta hau da mugimendu klabea. Momentu klabea parkatu. Errege zuria D-bostera doa. Vale. Eta orain, beltzek aukera bi dituzte. Bata da, peoia aurreratzea. Eta bestea da, B peoiaren bila joatea, ez ba? Orduan ikusi zer gertatzen dan. Esan dugu, H-irura heltzean, guk egin beharko genuela zala alfilarekin oztopatu peoiari bidea, eta hori holan izan da, etorriko ginela, peoionen bila ez ba, orain defendatua dago, baina hemen adibidez, zuriak jokatzen badute, beltzeri hilten badie H-bira mugitzen, derrigortua daude jateko peoia, jatera peoia eta posizionetara iritsi gara.
Baina ikusi zer egin alduten zuriek, Zuriek mehatzatu aldute sake matea. Itzi peoiari koronatzen, sake mate mehatzu bat, edo sake mate sare bat sortuz. Eta zelan sortzen da sake mate hori? Erregea zelaura ekarriz. Oin, konturatzen bazarete, erregea dagoen lekuan salbu dago, baina ez du nora mugitu. Beltzek bidea libre dutenez, saiatuko dira, peoia koronatzen, baina zer gertatzen da? Ikusi. Alfila hemen jartzen dugu, laukibia hauek kontrolatzeko, eta erregeak beste hiru laukibia hauek kontrolatzen ditu. Beraz, bardin da, ze beltzek erregina koronatzen dutenean, guk peoiarekin sake mate emango diogu erregari. Saken dago, peoia zindajan, alfila ez da ere, lauki hau ez da iezbide, gure erregea dela eta beste laukibi hauek alfilaren gatik daude defendatua. Orduan, posizio honetan geuden, eta naiz eta hasieran pentsatu dugun momentu honetan peoia hau geratu behar genuela, ikusi dugu sake mate sare bat sortu genezakela. Rei zelau, eta bi jokaldi hauekin sake mate sortu dugu. Baina orduan gauzaz eta hori, ikusi dugu, peoia beltzek, peoia aurreratuta partida galduko dute. Orduan pentsa genezake, aukera ona dela, erregea zulo honetatik atera, eta mehatxu berdina sortzeaz, Baina nun dago gakoa? Da hurrengo jokaldia eta gero, zuriak lortu dutela peoiaren laukian sartzea. Orduan, ikusi zelan erregea peoiaren atzean dagoen, eta beti izan dugu errega peoiaren atzean dagoenean, lasterketan hasten badira, peoia koronazio laukira heltzen delaz, baina hemen lortu dugu, era batean edo bestean, kasu honetan mehatzatzen genuelako mate sare bat bihurtzea, hemen da. Hemen lortu dugu, gure erregea laukiaren barruan sartzea. Orduan, orain, ez dugu beharko alfila, atxe zutabeko peoia geratzeko, beraz. Peoia geratuko dugu, eta peoi honekin partida irabaziko dugu. Hau, adibide oso ikusgarri eta baliagarria da. Errepasatuko dugu. Hau, apurtxo bat errezagoa da, eta eso ikusgarria da baita ere. Beltzen mehatxua da, peoia koronatzea eta bigarren erregina baldortzea. Ikusten duzuen nola irabazi dezaketen partida sake mate baten bitartez zuriek. Egia da, zenbait lauki kontrolatzen dituztela zuriek. Zeko peoia ere dago koronatzeko prest. Zein da jugada klabea? Alfila G2 mugitzea. Zer gertatzen da alfila jaten badute?
sake mate jokaldi batean. Beraz, erregina bezazpian geratu behar da, lauki hau kontrolatuz. Orduan zer egin dezakete beltzek, bigarren erregina bat atera. Eta orain zer gertatzen da? Jokaldi kaskarra izango litzateke bezazpiko erregina jatea zergatik. Errege hona mugituta edo alfila erreginarekin jatea zurien matxu guztiak saihestuko genituzke. Baina hemen sake mate polita daude, bata da peoia koronatzea, iltzatua dagoenez, sake mate da. Izan liteke baita ere peoia hemen bihurtu dugu. Izan liteke baita ere peoia dorre batean bihurtuz. Iltzatua dago, eta lauki hau peoia kontrolatzen du. Eta hemen beste irabazteko era bat da, alfil hau jatea, beltzek ezin dute erregea mugitu, beraz, aukera bakarra dutena da, erregina mugitzea, erregina alfilarengatik iltzatua dagoenez, mugitu ahalko litzateke bakarrik, iltzatua dagoenez, diagonal horretan. Orduan, alfila jaten badu, lehen eman dugun sake matea, kasu honetan erregina izata behar dugu, lauki hau ere kontrolatzea behar dugu. Erregina hor badoa, erregina jande izango da sake matea horra, edo beste edozein laukitara badoa, erregina janda sake matea da. Zuri lortu behar dute peoia koronatzea. Eta horretarako dute baliabide ikusgarria. Pentsa dezakegu, jokaldi on bat izan litekeela, erregea ez azpira mugitzea, peoiari laguntzeko koronatzen, ez ba? Baina zer gertatzen da jokaldi horrekin? Dekogula C6an sake bat, eta horrekin kontrolatzen dugula bebai, sake amateaz aparte koronazio laukia, ez ba? Orduan, hori ez da irabazteko era. Gu nahi duguna da, zaldi hau desbideratzea joan ez dadin lauki honetara. Eta zer egin ez dezakegu horretarako? Ikusi eraso bikoitz hau. Sake eman diogu erregeari, beraz, zaldia ez badugu jaten, bera jango digu gure zaldia. Eta orain zer gertatzen da? Orain balio du. Orain erregea mugituta, bardin da beltzek peoiatak etzen badute, zeren eta hurrengo jokaldian errega atarrako dugu. Hau adibidea ere oso interesgarria da, eta berriz ikusiko dugu nola beti laukiaren barruan egoteak ez duen ziurtatzen
peoi bat geratzeak. Orduan, noiz funtzionatzen du laukiaren legeak edo arauak? Beti funtzionatzen du, beste peoirik ez badago, edo piezarik ez badago erdian. Beste peoi edo pieza batzuk badaude erdian, orduan, kalkulatu egin behar dugu. Orduan, hemen ikusiko dugu beste adibidea, non errege baltza naiz eta karratuaren barruan egongo den, ezingo duen peoia geratu. Hasei mugitzen dute. Erregea, badoa peoiaren bila, eta karratuaren barruan dagoela ikusten dugu, ez ba? Orduan, orain adibidez, zurie jolasten badut erregea, peoia geratuko dugu. Baina erregea mugitza baino jokaldi hobea egongo da, ez ba? Zaldia jatea hobea da? Ez askoz hobea, zeik amaituko dugu erregaren kontra. Jokaldi hona zein da? Peoia aurreratzea. Peoia aurreratuta, erregea ezin da D8ra joan peoia geratzera, bere zaldiak molestatu egiten du, beraz, ezingo dute peoiaren koronazioa saihestu. Interesgarria posizio hau, peoia koronatuko dugu, nola? Gauza zer da, zuzenean mugitzen badugu peoia, errez geratuko dugula, ez ba? Jokaldi hona zein da? H5. Zaldia jateak, heldu balio, zeren eta peoia geratzerik ez da egongo. Zer saiatu aldira? Beltzak G4 jokatzen, ez ba? Eta ikusi zer gertatzen dan. Bueno. Oin gauza da, G4 jokatuta gero, peoia mehatzatuta dagoela, ez ba? Baina ikusi dugunez, zaldiak G4ko peoia janda, sak egiten dio errege baltzari, oso garrantzitsua da, ezin dela joan ez G6, ez G6 laukira, beraz, erregea mugituta gero, H6 jokatuta, hurrengo jokaldian, peoia koronatuko da. Hau ere oso aurreratua. Hemen, ariketa adibidez, asmatzen saiatu beharrean, komendatzen dizuet adigotea esplikazioai. H3 da jokaldi irabarlea. Hemen zer gertatzen da? Erregeak aldentzen badira, errege beltza aldentzen bada, nik alfila janda, ja peoi hau ezin da geratu, ez ba? Orduen, baltzak, gauza berdina, ona badoa, berriz ere alfila jaten du eta ja peoia ezin da geratu. Beraz, H3 jokatutakoan, beltzak peoia hau mehatzatu behar dute, zergatik? Edo zertarako, alfila jaten badute, lehenengo jango dute goiko peoia, eta beste peoia jatera ere iritsiko dira. Oingakoa zer da? Zuri beste mugimendu bat egin aldutela, peoia hau defendatzen jarraituz, eta oso garrantzitsua da, peoia H4 mugituta, orain lauki hau ezin dugula erabili beltzak, beraz,
behartuta dago berantza joaten. Eta berantza doanean, guk alfila jango dugu, eta peoia ezin da geratu. Eta alfila mugitzen badugu, zer gertatzen da? Orain ja, H7 jokatu aldugula, eta hurrengo jokaldian koronazioa alduko dela. Orduan, garrantzitsua da jakitea peoiak pauso bakarrik eman behar duela. Zepi pauso emateak ez dio balioko. Zergatik? Guk posizionetan behar dugulako, zuriek behar dutelako posizionetan jokatzea peoi hau defendatua mantenduz. Orduan, ikusi desberdintasuna, nik hemen bi pauso mugitzen badut peoi hori, errega sartzen da hor, eta orain zer? Peoi aurreratzen badut alfila jango du, alfila jaten badut, lehengo goiko peoia jango dut, eta gero joango naz bekoaren bila. Beraz, horregaitik behar genduen posizio honetan jokaldi bat izatea. Horregaitik pauso bakarra eman behar da, beltzek H bostean sartzen dutenean, guk H lau jokaldi izateko, bale? Bale, hau ez da posizio zorreala, eta komposizioa deitzen jakona. Eta hemen gauza da, peoia koronatuz edo koronatuz, partida irabaziko dutela zuriek. Orduan, zer da egiten duten lehenengo gauza? Egiten duten lehenengo gauza da, bidea oztopatu. Orain, alfila ez bada jaten, peoi hau eta peoi hau koronatu halko dira, ez ba? Bale, orduan, alfila jan beharko da, eta aukera biditugu. Ikusi dezagun zer gertatzen den, bata edo bestarekin janda, zer desberdintasun dagoen. Bale, honekin jaten badugu, zer gertatzen da? Lortuko dugula, peoi hori koronatuz, xake da, eta erregeak ez du nora mugitu, beraz, derrigortuta daude koronatu dugun erregina jatera, orain, ja, erreginarik ez dago zutabe honetan, beraz, beste peoia koronatuko dugu, xake da, badu lauki bat oraindik, baina peoia jaten dugu, orain lauki bakarra du, eta peoiaren laguntzaz, xake ematen diogu, ez ba? Ba hori izan da, erregina horrekin janda alfila. Zer gertatzen da deltarekin jaten badugu? Ba oraindik zuzenagoa ikusten du nik. Erregina bihurtzen dugu, aukera bi daude. Erregina jatea edo erregea honak hartzea. Erregea honak hartzen badut, erregina bihurtzen dut, erregina batak bestea defendatzen du, eta errege zuriak heldu nora joan. Beraz,
saiatu beharko gara erregina jaten. Baina orain, A-peoiko sortzia, A-peoia A-sortzi iraltzen danean, erregina bat bihurtuz, xak ematen dugu, zortzigarren hilara erreginak kontrolatzen du, B-zazpi laukia ere, eta C-zazpi laukia peoiaregatik kontrolatua dago, beraz, xak emate. Hau ere adibide oso aurreratua, eta ikusten da nola dorre batek bi peoi askotan ezin dituen geratu. Bale. Zer gertatzen da zuzenean koronatzen saiatzen banaiz, zaldia ona mugituta laukia kontrolatuko dut, eta saiatzen badira zaldia botatzen, nik koronazio laukia kontrolatzen jarraituko dut, eta naiz eta haurek dorrea jan, ni iritsiko naiz, ni edo baltzak iritsiko dira, peoi guzti hauek jatera, bale? Antzerakoa, zuzenean dorra jaten badidate. Nik zaldia D6ra mugitzen dut, eta laukia kontrolatzen dut, eta antzerako bidea egingo dut. Peoia jateko. Zaldia jatea, dorrarekin jaten dugu, eta peoia hauek ezingo dira defendatu. Bide hori egin da janalko ditugu adibidez. C-boltekin zer lortzen dugu? Orain zaldiari D6ko laukia kentzea. Aukera ezberdina ditu zaldiak. D6ra esan dugu ezin duela mugitu. Horra mugituko balitz. Ikusi, dorrak peoia hau mehatxatzen badu, albokoa mugitzen dugu. Ikusten da ez ba, peoia jaten badu, koronatu egingo du. Eta beste peoia mehatxatzen badu, ze alboko peoia mugitzen dugu. Eta aurreko kasuan, perkatu. Itxaron momentutxo bat, nun nengoen. Hona etorri naiz, zan dugu orduan, hau horreratuko dugula ez ba, eta beste variantea zan, D3ra badator, hau mugituko dugula. Hemen, baltzek, peoi hau jan barik, kontrolatu beharko dute, peoi honek ez koronatzea ez ba, orduan, beste aurreratuko dugu, eta orain, eta gauza berdinak gertatzen da, beste aldetik ez ba, 6ra badoaz, D-zazpi mugituko dugu, eta peoi hori gelditzen zehatzen badira, azkenean, bietako bat koronatzea lortuko dugu. Hori zen aukera bat, C-bost mugitu eta gero.
Zeboz mugitu eta gero, zaldia ona ekarrita. Zer gertatzen da zebolteko peoia jaten badut? Zuriek zazpi mugitzen dutela, orain dorreak bidea oztopatua du hemen, eta ezin du peoiaren koronazioa 8. hilaratik saihestu, zeren eta B8 peoia kontrolatzen du. Eta adibidez, saiatzen bada eirura joaten, ze ideiarekin, zaldia jaten duenean, horra mugitzea, baina zer gertatzen da? Lehen gertatu dena. Peoia bata beste apoiatzen du, eta azkenean, lehenengo mugituz, gero bai bata eta bai bestea koronatu halko direla, alboko peoiaren laguntzaz. Orduan, zeboz jokatuta, aukera zer da? Torrea airu peoiaren mehatxutik mugitu, eta gure mehatxua zein da? Peoia hojan, eta gero bestea jateaz, ba? Orduan hemen zer gertatzen da? Zaldia jaten badute, hasieran ikusi dugu antzerako zer, dala, hasieran adibidez, jaten bazuten peoia, jaten genduen B7ko peoia, eta peoi zuria zelauan zebostean egon, oso peoia ahulak izango dira, eta zuriak ezingo ditu defendatu beraz. Bide hau eginda, bi peoia gure ganatuko ditugu. Orduan, torre B5 jokatuta gero, peoia zaldia jatea txarra da. Peoia aurreratzea ere ez da jokaldi ona, zergatik? Orain, zebosteko peoia janda, dorreak koronazio laukia menperatzen du edo kontrolatzen du. Posizionetan zer aukera dute zuriek? Ikusi. Alau jokatzea. Eta orain, zer gertatzen da dorrak zebosteko peoia jaten badu? Zuriak B7an jaten du, eta dorrea ezin da bajatu azkenengo hilarara koronazioa saihestera, eta aurreko jokaldian alau jokaldia egin dutenez, ezin da ere B5an jarri koronazio laukia kontrolatzeko, ze alauko peoia agrekin dorra jango genduke. Orduan, alau eta gero, ezin da peoiri jan. Dorrak entzen badugu, zer egingo dute zuriek? Zaldia jan? Ez. Dorrak antzen badugu, zuriek egingo dutena da, peoia pauso bat mugitu, orain dorra ezin da zezutabean jarri, barkatu. Egia da zuriek aukera hau izango beltzek aukera hau izango luketela, baina heltzen gara aurrerago ikusi dugun amaiera baten antzerakoa, ez ba? Hemen zaldia jaten dugu, mehatxua da koronatzea, beraz, dorrea zebin jarri behar da, eta orain zer egiten dugu? Beste peoia aurreratu. Beltzek peoia jaten badute, guk koronatu egingo dugu,
eta peoia ez badute jaten, bietako edozein koronatuko dugu hurrengo jokaldian. Beraz, hemen ikusi dugu, ez duela balio dorrarekin peoia jatea, ez dorrea bezuta bera mugitzea, ez ba? Hemen zazpia jokatuko dute, eta dorrarekin peoia jaten bada, bezazpiko zaldia janda, dorreak ezin du peoia geratu. Zaldiarekin jaten badute peoia, hemen dorra jatea baino beto da zazpi jokatzea. Laukia kontrolatzen du, zaldiak oztopo egiten dio dorrari zezuta beti peoia geratzeko, beraz, hurrengo jokaldian peoia koronatuko dute. Orduan ikusi, posizio honetatik zenbat aukera desberdin irten diren. Eta bueno, goazen bideo luzea amaitzera. Bale, hau ere buruz jakiteko posizio bada. Hemen zer da gauza? Zer gertatzen da erreginarekin kolonatzen badu? Beltzek sakrifikatu aldutela dorrea, zergatik? Hemen, argi dago, zuriek erregina galdu ez nahi dute dorra jan behar dutela erreginarekin, eta orduan zer gertatzen da? Erreak ez dura nora mugitu, baina dagoen lekuan salbo dagoenez, abogado deritzona gertatzen da edo itoa, eta partida berdinketan amaitzen da orduan. Hemen gakoa zein da? Dorre batean koronatzea. Erregeak bezutabea ez du iez bide bezala, beraz, oin zein da mehatzua. Mehatzua da, A8an sake ematea, ez ba? Hori alde batetik. Badakigu ere, orain sakeak ez duela balio, zeren eta dorra danez, orain erregeak badu iezbidea. Orduan beltzek zer egiten dute? A8ko sake ematea saiestu, beren dorrea azutabean jarriz. Orain eraso bikoiz dator. Errege zuriak mugimendu bat egingo du, eta dorre beltza mehatzatuko du, eta aldi berean sake emate bat mehatzatuko du aldi berean. Orduan, nora mugitu beharko du? B3ra. Dorra ez badute mugitzen, hurrengo jokaldian jango dute, edo zen laukitara badoa, zeak ematea izango da azken hilaran. Eta balio du zeak ematea hemen edo hemen? Dorra jaten dugu, eta erregak badu iezbidea, eta hemen ematen badu ere, oraindik iezbide gehiago. Beraz, adi posizio honekin, errege beltza izkinan dago, gu koronatzeko prest gaude, eta beltzek dorra jarri dute laugarren hilaran. Garrantzitsua da, laugarren hilaran izatea. Zergatik gu behar duguna da, erregina koronatu da gero, dorra sakrifikatzen dugunean,
erreginak abi laukiko ihesbidea kontrolatzea. Ze bostetik A3 kontrolatzen du eta ez abi, bale? Orduan, dorrea koronatzen dugu, mehatxatzen dugu xake ematea, azutabean, mehatxu hori saiesten dute beltze, baina ez da nahikoa zergatik. Erregea B3 mugituz, mehatxatzen dugulako A4ko dorrea eta xake ematea B koilaran. Hau izan da azken ariketa, bideo oso luze hartan da, ariketa oso interesgarriak egon dira, komendatzen dizuet batez ere amaierako ariketak zirenak apuntatzea zentzu diren eta beste behin ere bideo honetara etorri eta repasatzea. Bueno, honekin amaitu ditugu gai taktikoak. Eta bueno, hori izan da. Agur bat.